Eusko ikaskuntza, Udan Egoikoetxea. Eguerdion eta ondo etorri badakizue Eusko ikaskuntzak bideratutako saioa da berago. Hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan egoten gara alkarregaz Bizkaia irratian. Gonbidatuak aurrez aurre eukiten ditugu eta gaiak luze eta zabal jorratu. Eusko ikaskuntzak bideratutako saio honetan, Asti Teknalia ezagutuko dugu. Asti Teknalia, zentro teknologikoa, itsas ikerketan eta elikagaien ikerketan aditua da. Asti Teknalia bera ezagutzeaz ganera, Bilboko itsasadarraren berreskuratzeaz egingo dugu berba. Bilboko itsasadarrak kutsadura handia jasan dau. Baina zegaitik, noiztik, zein motatakoa da kutsadura hori? Saneamentu planik egon badago, zein helburu dauka plan horrek? Zeineratara ikertu daiteke itsasadarra, nor arduratzen da horretaz? Zein da gaur eguneko uraren kalidadea? Eta itsasadarreko ondoa zelan ete dago. Bilboko itsasadarraz askotan egiten dugu berba, guk geuk hori hartuko dugu ahotan, eta besteak beste Asti Teknaliari galderak zuzenduko deutzaguz, arrain espeziak bere aitatuta bide batez, edo eta etorkizunak dakaskuna zer danbe jakingura dugu. Obera egiten jarraituko ete dau itsasadarraren egoereak. Inoiz egingo dugu uger itsasadarrean. Jo da egon ba, Asti Teknaliara. Asti Teknalia, zentru teknologikoa, itsas ikerketan eta elikagaien ikerketan aditua. Bertatik, Ainize Uriarte, Andrea.
Esandako moduan, Asti Teknaliara joko dugu gaur zentru honetara eta bertatik Ainize Uriarte. Ainize, eguerdion, ondo etorri? Eguerdion, seguribe. Bueno, batetik Bilboko itsasadarra da ahotan hartuko duguna, baina nik uste dut apur bat kokatzeko labur-labur zera aitatu beharko geunkela. Asti Teknalia zer dan, ezta? Bueno, Asti Teknalian itsasikerketa sail bat daukagu eta bertan, itsasoko arrantzari buruzko gaietaz aparte, ingurunearen azterketak egiten dugu, ez? Da horretan, sartuko genduke, Bilboko itsasarraren azterketa edo ikustea zelan dagoen, ez? Bilboko itsasadarra ezagutzen hasteko, Bilboko itsasadarrak kutsadura handia jasan dauela aitatu beharko geunke, ezta? Baina zegaitik, noiztik eta zen motatako kutsadurea, Ainize? Bueno, Kantauri itsasoko ertzeko lekurik eta kutsatu dena izan dela hori argi utzi behar da, ez? Kantauriko kostalde osoan. Eta zergatik, itsasadarraren ertzetan, bizilagun asko egon da, eta baita industria osoko txakurra, ez? Azken 2 mendeetan batez ere. Horren artean, mehatxaritza, burdingintza, ontziolak, labagaraiak, industria kimikoak, da gero biztanleriak berak, hondakindurak izurtzen dauz, ez? Dorren eraginez, horrelako bolan geratu da itsasadarra, ez? Eta, nabarmena da, kutsadura horrek daukan eragina, edo sasoiaretan batez ere eukieban eragina. Itsasadarra zein egoeratan egoan esate baterako, mehatzaritza edo industria kutsadura horregaz? Holan jenteak, kaleko jenteak eta denok ikusten genduna horren eragin lehenengoa zen, usain eta oso kolore txarra zeukala, ez? Batetik, oso oxigeno gitxi eukan, eta horrek zer egarren, bakteriak kontzentrazio oso handizek, eta horren eraginez, fauna be desagertu nintzen, ez? Batez be, barrukaldien. Eta orduan, egoera aretan, zer da itsasadarraren hobekuntzarako egin zana? Ia bederatzi da 1979 urtien, onartu zen alako saneamendu plan integral bat, ez? Eta horren, 80. hamarkadan, hasi ziren lanak egiten, ez? Araztegiak egiten, baita tuberiak, pompaketa estazioak, eta bar. Eta orduan egindako lan horrek supasatu eban 700 milioi euroko inbertsio bat, ez? Espainian edo estatuan olako begirada bat botaz, izango ginduke, ingurunean egin den olako aktuaziorik eta garrantzitsueten dekarikoa izan dela. Beraz, esan geinke, 80ko hamarkadan hasi zela garbitzea edo depurazioa? Bai, baina orduan hasi zen lehen mailako tratamendu bat, edo beste batera zen da tratamendu fisiko-kimiko bat. Hor ikusten ziren, geroz
zegoela hobeto ez. Baina, gure ustez, hor egon zen, saltu kualitatibo oso garrantzitsua izan zen, 2001 urtean, hor bigarren tratamendu bat hasi zen. Aparte lehenengo tratamendu hori fisiko-kimiko horretaz aparte, gero da, 2001 urtean eukigen duen tratamendu edo bigarren mailako tratamendua edo tratamendu biologiko bat, ez? Eta horrek asko lagundu zuen, gaur dugun daukagun egorara lortzeko, ez? Saneamendu planari egin deutzazu erreferentzia inize, zeintzuk ziren saneamendu plan horren helburu zehatzak? Bueno, lehenengo eta behin helburu nagusia zen, itsasadarrako ingurumena, hori berriz lortzea, ez? Bizi berritzea. Hori batetik, eta gero, hori lortzeko egin zena zen, uraren kalitatea neurtzeko estandar bat finkatu. Kalitate hori neurtzeko estandar hori zen, 160ko oxigenazio maila lortu behar zala. Bai. Beraz, ikerketeari jagokonean eta entzuleak hobeto ulertu dakien azalduteko moduan zagoz zelan ikertzen den itsasadarraren egoerea nok egiten dagoan eta noiz hasita iniz, Bai, bueno, 1989 urtean, Bilbo Bizkaiako patxorgoak, uren patxorgoak, ipini bazan martxan garraipen lan batzuk, ez? Ikusteko zelan ingurumena zelan obatzen zen edo kaltetzen zen, ez? Ikusi zein zen araztegiaren efektua eta planamentu guzti horren efektua, ez? Horretarako lehen hau, 80an hasi ziren, eta gu hasi bezala 1980 urtetik egiten dugu lan hau. Lehenengo 4 urte horietan guk ez duen duen lan hori. Orduan, horretarako egiten dugu zenak dira, laginak hartu, itxasontzi batez itxasontzi ozenografiko batez itxasadarra, laginak hartu, ikusi zer hartzen dugu zen, ze organismo daukagun, identifikatu, ikusi ze komunitate biologiko daukagun, datu horiek datu baseetan tratatu, eta gero txosten bat egiten da, ez? Hor, guzti hori analizatuz. Orduan horretarako, ingurunean aurkitzen dugu zen, osagai garrantzitsuenak analizatzen dira, baita zeintzu diren adierazleak, bai fisiko-kimikoak eta baita biologikoak, eta hori dana egiten da itsasadar osoan, ez? Bai, kanpokaldean, abra esterior deitzen den horretan, erdialdean eta bai barrualdean. Barrualdean izaten dugunean da, Olabeaga eta Euskalduna parera arte. Ez, gitzi gora bera. Neurgailua, bai, bota. Ez, bueno, segun eta zer aztertzen den, azterketa organismoa edo zer nolatako adierazlea edo osagaia, lagin hauek hartzen dira urtean baten, urtean birritan, 3, ara 4. Beraz, neurgailurik zehatzenak laginak eurak litzatekez. Bai, eta gero guzti horren azterketa bai laborategian eta bai estadistikoki eta horrek lan handia dakarratzetik. Bai, ez da ikerketea dago, lagina hartu behar, hori urtero, eta, suposatzen dut lagin bakotxa aztertzeak denporea hartuko dagoela. Bai, nahiko, lehen esan dutxu dena bai, ez? Batzuk, lagin batzuk, igual, urtean 3 bider hartzen dira, ez? Beste batzuk urtean bai, adibidez, fauna bemertzalaren ikerketa egiterakoan urtean baten jaten gara. Baina, adibidez, beste adierazle batzuk urtean 3 hartzen diez, ez? 4 hilabeterik behin, tolako gauzak.
lagin horrek zer dinuen momentu honetan, hau da, uraren kalidadea hobetu da ezer? Bai, asko hobetu da, bai. Nabarmena da hori, ez da? Bai, hori nabarmena da. 80. hamarkadatik eta ona, oso argi ikusten da zelan askoz be konzentrazio, oxigeno gehiago daukagula, eta baita nitrogeno eta bakterio konzentrazio askoz ere gutxiago, ez? Eta hori oso garrantzitsua da, oxigenoaren evoluzioak konzentrazioan, esaten digu, asko hobetu dela, eta nola ikusten dena da askoz eta azkenengo urteotan, batez ere 2001 urtetik, oxigeno konzentrazio horrek geroz eta hobeak, altuagoak direla, horrek esan nahi dago hobeagoak direla, ez? Kontuan izan behar da, oxigenoak esaten digula, itsasadarran bizitza daukagun, ala ez daukagun. Lehenengoko urteetan, itsasadarran, igual kanpo aldien ez, baina barrukaldien eukiten zen leku batzuk oso leku anoxikoak edo hipoxikoak zirenak, ez? Osa, oxigeno oso bitxiko tokiak edo oxigenorik ez egon tokiak. Da horretan, ez gendu aurkitzen inolako faunarik adibidez. Orduan, zer dakar oxigenoa agertziak eta geroz eta oxigeno gehiago eukitziak, berreskuratzen joatie sistema, eta zelan berreskuratzen da, zekarri erzen digu sistema berreskuratzen doala, geroz eta fauna gehiago daukagula, ez? Hori da. Fauna horreri lotuta, nik zer jakin gureko neuke, zein dan fauna hori ez da, esate baterako, zein organismo bizi da uretan? Bueno, uretan balde batetik izango bendeke plaktona, ez? Plaktona, fitoplaktona, plakton vegetala izango nuke, eta baita zooplaktona, animaliak. Gero horretaz aparte, baita dauzkaguz moluskuak, almejak, gero karakol txikitsuak, baita krustazeoak, alane gamba antzeko organismoak, baita dauzkaguz itsastrikuak, baita itsasizarrak, gauza asko, uretan bertan eta baita gero sedimentuetan neuretan bebai, Eta ondora begiratu ezkero? Zer dago itsasadarreko ondoan? Bueno, batetik almejak eta aizkeka lehen zen dugun generalian zer aurki genezake. Baina, ondoetan normalian karakolioak egoten dira, baita almejak, baita alako krustazeo ezberdinak, badaude baita triku batzuk ondoratuta bizi direnak, baita izar batzuk ere hor sedimento tartean bizi direnak, baita gero zizareak bebai, zizare ezberdinak, espezie ezberdinetakoak, da horretan bizi diren ikusten da geroz eta espezie gehiago aurkitzen dugu izan bebai, ez? Horre
ondoan sartuta sedimentuan bertan bizi diren animali horienetan, ez? Eta orduan ikusten den arabera sedimentuak lehen oso kontaminatuta egon zirela, baina orain dauzkagu zen lehenengo metroetako sedimentuak askoz kutsadura gutxiagokoak direla. Horren zergatia da, azkenengo urteetan sedimentuak organian pilatu diren sedimentuak askoz kutsadura karga txikiagokoak direla. Arrainei erreparatu ezkero, arrain espeziak aitatu ezkero, zenbat espezie dagozan esateko moduan zagoze? Bueno, gitxi gora gara 50 espezie, berdin, detektatu dugu itxasar osoan, Esan behar da, adibidez, kanpokaldien, orduan, hor, dibertsitatie handiz dago edala, espezie bota gehiago aurkituko dugu zela. Baina, adibidez, oso garrantzitsua da, zelan, 2001 urtetik Olabeaga parien, Olabeaga eta Euskalduna parien hor, hasi ginela, arrainak aurkitzen eta baita krustazeoak. Eta, azkenengo kampainan, egin duen urrian, 2006 urtean, aurtean aurkitu dugu antxoak, txarroak, lenguaduak edo, baita txaparruduak edo deitzen diren alako arrain txiki batzuk, baita kabusiak eta baita eskirak, karramarro berbeak, karramarro karratuak. Beraz, ugarituz doaz espeziak. Bai. Askoz eta gehiago, eta bai espezie kopuruan eta baita espezie bai. Eta esate baterako, hainize, hemen beste kontu bat, klaro, hobekuntzak aitatu ditugu, baina ez hobekuntzarako arrazoi nagusia zein dan. Ez dizute, parkatu. Esate baterako, oxigenoak eragina dauka guzti horretan, ezta? Bai. Apurka itxasadarra hobetuz doa, hobekuntza horren arrazoi nagusia zein da? Oxigenoa da alako oso adirazle garrantzitsua zergatik. Batetik, oxigenoaren konzentrazioa, oxigenoak etikoen konzentrazioa beste adirazle batzuen arabera emango dalako, ez? Eta horretaz aparte, oxigenoak eragin oso garrantzitsua daukalako organismoetan eta ekosisteman. Orduan, oxigenoak egotiak, ala ez egotiak esango dauzku zer eta nolako ekosistema daukagu. Bai. Ezakit erantzun deutsudan. Zalantzabarik, bai. Eta etorkizunak zer dakarzku? Obera egiten jarraituko dau itxasadarren egoereak? Bai, batetik, laster, orain dela gitxi onartu da bie plan bat, eta egingo da Lamiako nire beste araztegi bat egingo da. Eta beste alde batetik, kontuen eukide dugu zelan, gure denporak eta izadiak behar dauzen denpora ez dela bardina, ez? Eskala ezberdinetan jokatzen dugule. Orduan, gitxi-bitxike, sistema badue, natur sistema badue, horrekatuten ez, estabilizatzen, eta orduan, hori lortzen danean, eta araztegia eraikitzen den momentuen eta aurrengo urtietan, hobeto ukiko dugu oraindik. Askotan esaten dana da, nik neuk itxasadarrean egin gurako neuke uger. Inoiz egingo dugu uger bertan? Nik uste dut batetik hobeto dugula ondartzatara, Euskal Kostalden dugu zen ondartzatara joatea bainatzera, eta batez be nerbioi itxasadarrak jasan dauen kutsadura oso handia izan da, ez? Eta orduan asko horrek, kutsadura horrek asko eragin oso gogorra izan dago, eta orduan bainatzeko besteko kalitatea lortzeko ez dut uste lortuko duguniko, horren besterako. Beraz, bide gatsa dago, baina bide zati handi bat eginda, hobekuntzea igartzen da itxasadarrean, hobekuntzok jarraitu egingo dabe, eta bainatzeko aukerarik eskaini ezarren herritarrei beste eskaintza batzuk badaukaz, ez da hobekuntza honek.
Bai, batetik kirol arrantza, ez? Kirol arrantzan adibidez urtero egiten dira arenalian ere baita olako konkurtso batzuk ere dira, eta horretan ere ikusten da zelan urtez espezie gehiago arrantzatzen da bezala. Horretaz aparte, kalitate ona badaukagun, ur kirolak ere praktikatzeko aukera handiago, zabalago edukiko dugu, ez? Piraguaz eta aparte, gero, itxasontxoetan euretan ibiltzeko bai, askoz ere egoera politagoa izango da, eta hobeagoa, hegaztiak ikusteko ere, ez? Geroz eta hegazti gehiago dauzkaguz, batetik Nikolak itxasadarra marea behan dagoenean, eta baita azken urteetan ere, kormoran gehiago ere badago, geroz eta ez da bakarrik uraren kolorean, ez? Ikusten da inguruneak ere beste kolore badaukala, ez? Azken baten bizitza, ez da? Hori da, eta norbait ere paseatzerako joateko askoz ere atseginagoa da olako leku batan, eta ez orain dela 10 urteko koloreakin edo egoeran, ez? Paseatzea. Asti Teknaliatik Ainize Uriarte, eskerrik asko Ainize, Bilboko itsasadarra ezagutzen laguntzea gaitik, mila esker Bizkaia irratiaren sintoniarako tarte bat egitea gaitik. Seguri. Eusko ikaskuntza. Hilabeteko lehenengo eguaztenetan, azkenengo eguaztenetan, Eusko ikaskuntza. Bilboko itsasadarra ezagutu dugu. Bilboko itsasadarra eta berreskuratzea dira uinon bidez zabaldu ditugun informazioak. Dana dela gogoratu Eusko ikaskuntza garzan makinatxo bat gai mamintzen ditugula. Ikaskuntza Bilbon dago Maria Dia de Aro kalean, 11. zenbakian, bertako telefonoan 9444252 Eta Eusko ikaskuntzagaz bat egiteko badago beste erarik, Bilbo abildua eusko-ikaskuntza.org. Web horririk bere badauka Eusko ikaskuntzak. Eusko ikaskuntzako web horria, hau da, www.euskoikaskuntza.org. Eskerrik asko sintonia honetan egotea gaitik eta gogoratu berriro bere hilabeteko azkenengo eguaztenean egongo garela hemen honetan.